Gaur bi liburuekin heldu niz. Batetik Txillardegiren Elza Xelen, ez dut eskuen artean, baina sarean da usurik, buktegik jarri berri du, eta bestetik hemen duguna Ramon Saizar Bitoriaren egunero hasten delako liburua, hau eskuen artean dut, baina ez da sarean, aldiz unen aipamen hainiz badira interneten, eta jarriko dizkizuet loturak, zenta bi liburuek 50 urte bete dituzte hor, berriki, eta beraz aipamen hainitz badira sarean. Bi liburu horiek 50 urte bete dituzte eta hainitz aipatuak izan dira. Ez da batek kasualitatea, biziki gaurkoak izaiten segitzen dute, biziki sinesgarri, biziki funtsesko. Biek baituzte bi pertsonai biziki interesgarri. Eta hasiko naiz egunero hasten delako liburuarekin. Hemen unen protagonista deitzen da Giselle, ikasle bat da, ikasle gazte bat, neska gazte bat, eta gertatzen zaiona da fite erraiteko gordin, birginitatea galtzen du, aurdun gelditzen da, eta abortatzen du. Hala, ez da bat ere hortan mugatzen bat liburua, baina interesgarria dena biziki jakinez 50 urte dituela, da abortua modu ajunt desdramatizatuan aipatzen du liburuak, kulpabilitaterik gabe eta hau biziki indartsua da. Giselen buruan gira eta aintzina segitzen dugun. Hortik heldu da funtsan liburuaren izenburua. Abortatu berri duela, ateratzen da abortaturik, eta hor argiki idatzia da, konfiantza berreskuratua duela, biharko bizitzaren aurrean, esperantzatsu, aurrera, bizitzera, bizitza egunero hasten delako. Beraz, eskertzekoa den pertsonai bat, eta gero bihitzaz Txillardegiren Elza Xelenen kasuan, dola 50 urte ere hau ere atzerrian kokaturik, Elzak ez du bat ere Giselen problema bera, alderantziz, ez du aurriko kaitenan, eta senar bat badu, Gisel baino zaharrago da, baina senar bat badu eta senar horrek trompatzen du, baditu hainbat maitale, eta gero Elzak berak beste bat zu, eta hor kokatzen da, korapilo hainitza aipaturik, eta bi pertsoneak biziki sinesgarriak dira, biziki indartsuak, eta 50 urtez ere, 50 urteren buruan ere funtzionatzen dute. Beraz, horiek nahi nituen gogoratu, ez baitira zaharkituak, eta gainerat, Txillardegi eta Saizar Bitoria dira eskola literaturak dituen bi idazle nagusietako batzu, eta beraz, garrantzitsua zitzaidan hauek aipatzea. Hara, momentuz, hortan geldi liburu aipamenak, baina ez nuen nahi bideo bururatu, aipatu gabe, gaur, preseski gaur hasten baitute eta bihar hartio, hainbat artista greban ditugu, greba digitala deitzen dutena, eta entzatzen dira isiltze digital hori esker erakusten ze garrantzitsuak diren artistak. Garai hauek gogorrak dira denentzat, eta artistentzat ere gogorrak dira, hainitzari dira nola bururatu hilabete hau, nola ordaindu alokairua, nola janaria, hainitz ekitaldi deusestatuak izan baitira, eta batzuk badute intermitantzia, baina ez denak, eta bizkitartean artistak egiten duten lana ezinbestekoa dela denak argi dugu. Baina bidegurutze hortan eta gogoetarako izaiten alden garai hau nahi dut erabili gogoeta hori plazaratzeko, nola egin aintzina, artistak ere beren bizia segidezaten aintzina. Beraz, bideo txo hau elkartasuna adierazteko artista hauei, gu ere mediatekan ari gira gauzak anulatzen, deusestatzen, eta eragile bezala ere ezakigu nola laguntzen alko ditugun artistak. Beraz, besterik ez momentuko, eta espero dut egoera hobetu joanen dela artistentzat ere.